Boluntariotza arloan zertan diharduzu, Miren? Nik Gizalden Gipuzkoako boluntariotza agentzian egiten dut lan. Gizaldenen helburua da boluntariotza eta parte hartzea sustatzea, eta horretarako banakakoei edo boluntariotzan egiten hiritarrei informazioa eta orientazioa eskaintzen diegu, eta hirugarren sektore sozialeko elkarteei aholkularitza eta baliabideak. Eta gero baita ere, saiatzen gea hiritargoari orokorrean, sentsibilizazio ekintzak edo burutzea, eta ikastetxeetan ere badaukagu, heziketa zentrotan, boluntariotza gazteengana hurbiltzeko programa bat, eta pixka bat hortan aritzen gea. Argi utzi behar da, zu ez zarela voluntarioa? Ni banaiz voluntarioa, baino Gizalden ez, Gizalden langilea. Egiten duzun lan hori, instituzioen partetik egiten den voluntariotzaren sustatzea izango litzateke zure eginkizuna. Bai. Gizarte kohesionatuago bat lortzeko, guztion ongizatea lortzeko, beharrezkoa da boluntariotza? Nik baietz esango nuke, ez? Nik uste ongizate gizarte batean bizi gea, hola esaten dugu behintzat, ala uste dugu behintzat, baina nik uste administrazioek edo egiten duten guztia ez dela guztientzako berdin iristen, edo batzuk sistematik kanpo gelditzen dira, ez? Orduan, nik uste makinariatik kanpo gelditzen dien pertsona hoiekin aritzeko, beste talde batzuen premia beti egongo da. Eta gero baita ere, nik uste irabazi asmorik gabeko entitateen funtziotako bat baita badala gainbegiratze hori, ez? Pixka bat administrazioek edo, iriste ez dian leku horiek detektatu, nolabait kubritu batzutan, baina bestalde gogorazi eta ikusarazi errealitate horiek ere hor daudela. Donazio kanpaina asko ikusten ditugu. Eman ez dakiz diru eta ez dakiz nora joango da. Nahasten alditugu donazioak eta voluntariotza. Batzutan igual nahastu daitezke. Voluntariotza ez da ezer ematea. Voluntariotza zuk denbora ematen duzu. Beste guztiak dira ekintza solidarioak. Auzokide ona izatea ekintza solidarioa da. Zure goiko 80 urteko amonari ogia egotzen baina duzu, ekintza solidarioa da. Ez da voluntariotza. Ez dezuelako egiten elkarte batetikan, ez inolako, baina ekintza solidarioa da. Eta nik uste ekintza solidario guztiak dira onak, baina ez da voluntariotza. Baina doaitza bat egiteak, ez du esan nahi voluntariotza egiten ari zarenik. Ez. Voluntariotza da denbora ematea. Doaitza baino baliogarriagoa da ekintza? Nik uste gauza bakoitzak bere garrantzia duela, ez? Azkenean, zuk izan dezakezu dirua eta ez denbora, denbora, eman dirua, eta izan dezakezu denbora eta ez dirua. Azkenean, biak konpaginableak izan daitezke, biak egin ditzazkezu edo bakarra.